Ongi etorri bertan berri albistegira, gaur urtarrilaren 21 da ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 1923 positibo berri atzeman zire atzo Nafarroan. 270 persona daude ospitalaratuta, horietatik 33 zainketa intensiboko unitatean. Iruñako alkatearen hitz xenofobak salatu ditu sos arrazakeriak eta gorroto hitzak ez onartzeko deia egin du. Eskubide sozialetako departamentuak urtean 83.606 telefono deia hartatu ditu eta webguneak 125.387 bizita izan ditu. Behatokiak eta uemak Nafarroko herritarren arreta eta administrazio elektronikoko izapideak euskeratzea eskatu dute Nafarroko parlamentuan. Irujo Kontseilariak Nafarroko senderismo aplikazioa eta bide berden digitalizazioa aurkeztu ditu Fitur 2022an. Beasoain Egilor Kontzejoa Olloko Aranan eta Asiain Oltza zendean lotzen dituen bizikleta eta oinezko bidea zabalik dagoeneko. Ekialdean lurraldearen, historiaren eta teknologiaren arteko elkarreraginari buruzko hausnarketa bat da Roger Grasasen argazkilaritza proposamena Ziudadelan. Mila 923 positibo berri antzeman ziren atzo Nafarroan. 270 pertsona daude ospitaleratuta, horietatik 33 ziuetan. Haur eta lehen hezkuntzako burbuia taldeak ezingo dira jolastokietan elkartu ikasturte bereko gainerako ikasleekin. 1923 positibo berri atzeman ziren atzo Nafarroan. Foru Gobernuak ostiral honetan emandako behin-behineko datuak dira. Atzo Nafarroko Gobernuak emandako datuen arabera, 270 persona zeuden ospitalaratuta, horietatik 33 zainketa intensiboko unitatean. Hortzen egunean erregistratutako kasuetatik 629 Iruñako personak dira, 74 Arrotxapean, 71 bigarren Zabalgunean, 76 Txantrean, 58 Ermitagainan, 52 positibo Donibanen, 50 Iturraman, jarraian Tuteran 100 kasurekin, Sarriguren 80 Zizurren 60, Barainain 53, Mutilba 49, Korella 27, Atarrabian 26, Ansoain 23 kasurekin. Bertatik aipatu ere Hezkuntza Departamentuak zirkular bat bidali die Nafarroko ikastetxei Osasun Departamentuko COVID jarraipen batzordeak ezarritako ikastetxetako ikasleen artean SARS koronavirusak eragindako kutsadura kasuak kudeatzeko prozeduraren zenbait eguneratzearen berri emateko. Ondorioz haur eta lehen hezkuntzako burbuila taldeak ezingo dira jolastokian elkartu ikasturte bereko gainerako ikaslekin. Iruñeko alkatearen hitz xenofoboak salatu ditu sos arrazakeriak eta gorroto hitzak ez onartzeko deia egin du. Iruñako alkatearen hitz xenofobak salatu dituzte eta gorroto hitzak ez onartzeko deia zabaldu du sos arrazakeriak. Adierazpen hauek amorru eragin dutela onartu du sos arrazakeriak, baina gogoratu dute Iruñako alkatearenak ez direla bakarrak izan. Urtetan zehar eraikitako diskursoren lurreratzearen aurrean gaude azken astetan dio Mario Fabo Martzillako alkatea, Iruñako Enrique Maia edo Carlos García Adanero bezalako parlamentarien aho betez eta komunikabideen portadak eta albistegiak okupatuz salatu du sos arrazakeriak. Hau urrititik dator, gizarte moduan urteak daramatzagu gerra hizkuntzaren erabilera normalizatzen migrazioi buruz hitz egitean. Delituak edo delituzko ekintzak personen jatorriari eta arrazalizazioari lotuz, aniztasuna etiketatuz eta arazo bihurtuz. Talde irudimenean etsaia sortzen dituzte eta beldurra eragiten diote gizarteari, horrela justifikatzen dute gizarte kontrolaren areagotzea. Bazterketa soziala eta margenetan gero eta gehiago geratzen diren kolektiboen eskubide eta askatasunen murrizketa azaldu dute. Eta estrategia honek indarkeriarekiko tolerantzia maila igotzeko eta gizartean gorrotoarekiko erreakzio maila jaisteko erabiltzen dutela azpimarratu dute. Beldurra oparituz eta segurtasuna salduz gehitu dute. Instituzionalaren zirkulua itxi. Gaur, gogoratu nahi dugu gorrotozko izbakoitz
egoitzari aurre egingo diogu. Eskubide sozialetako departamentuak urtean 83.606 telefono dei hartu ditu eta webguneak 125.387 bisita izan ditu. Adinekoi eta zentroi buruzko informazioaren atala webgunean bilatuena da. Adinekoi eta bereziki egoitza zentroi buruzko informazioa jaso ditu bisita gehien eskubide sozialetako webgunean 2021an. Konsulta kopuruaren arabera, urrengoak familia eta adingabeak azken urtean harrera familien atala izan da arlo bilatuena eta jarraian familia ugarien eta guraso bakarra dutenen informazio dakartenak. Desgaitasuna, pobrezia eta gizarte inklusioa, nazioarteko lankidetza eta gaixotasun mentala izan dira. Guztira duela urtebete berritu zenetik 125.387 bisita jaso ditu webguneak. Webgune berriak askoz ere operatiboagoa izanik navarra.es atariaren joera jarraitzen du. Zerbitzu publikoaren informazioa eskainiz eta online izapideak bideratzea erraztuz, horregatik da gaikako webgunea eta ez departamentokoa. Hain zuzen, Nafarroko errealitate sozialaren behatokiak eta enpleguari buruzko informazioa dakarren Nafarroko enplegu zerbitzua biak ere aipatu du departamentoaren mendekoak izanik euren webgunea propioa dituzte. Webgunea eguneratzearekin batera informazio eskaini nahi izan zen klik soil batekin horretarako atarian eta azpiatarietan kokatuz eskubide sozialen arloan gehien eskatutako zerbitzuak. Ondorioz, 787 orriko egitura 77koa bihurtu zen. Webgunea eskubide sozialen departamentoak administrazio modernizatzeko eta digitalizatzeko helburuarekin datozen urtetarako eginiko apustu estrategiko baten baitan kokatzen da. Behatokiak eta UEMak Nafarroako herritarren arreta eta administrazio elektronikoko izapideak euskaratzea eskatu dute Nafarroako parlamentuan. Udalerri euskaldunen mankomunitateak UEMak eta hizkuntza eskubideen behatokiak agerraldi bateratua egin zuten Nafarroko parlamentuan. Nafarroko administrazioaren arreta zerbitzuetan eta administrazio elektronikoan herritarrei urratzen zaizkien eskubideen berri emateko. Beren erranetan udalen tramite elektroniko 87% gaztelaniaz egin daiteke soilik. Ezin dira tramite telematikoak zein telefono bidezko arreta euskaraz egin, edo arreta hori euskaraz jaso ahal izatean ere, arazoak ditugu, eta aipatu dugun bezala ere, webgune publikoetako edukiak ere, ez dira euskaraz berdintasunean bermatzen. Argi dago, egungo eraudian ezarritakoek ez dituztela bermatzen Nafarroako administrazioarekin euskara erabili nahi duten herritarren zein toki erakundeen eskubideak. Izan ere, eskubideak bermatzeko beharrezkoa da araudi aldatzea eta lanpostu elebidunak sortzea. Eta ez bakarrik legeak ezarritako eremu euskaldunean. Jasotzen ditugun zerbitzuek euskararen legeak ezarritako muga horiek zeharkatzen baitituzte. Eta guzti hau aipatuta, batzorde honetako kideei ondorengoa eskatu nahi dizuegu. Alde batetik, Nafarroko gobernua eta honen erakunde autonomoetako egoitza elektronikoko tramitazio zein bestelako jarduerak euskaraz egin ahal izango direla bermatzea alde batetik, eta bertzetik, herritarrekiko zerbitzu guztietan euskarazko zerbitzua berdintasunean bermatzeko langile elebidunak ezartzea. Horrek noski unitze lagunduko luke bizi dugun egoera hau aldatzeko. Irujo kontseilariak Nafarroako senderismo aplikazioa eta bide berdeen digitalizazioa aurkeztu ditu Fitur 2022an. Bi tresna teknologiko horiek foru komunitatean turismo sektorearen digitalizazioaren aurrerapen handienaren adibide dira. Sostenibilidad, la verdad que es la palabra clave, digamos, que hemos traído a esta edición de Fitur. Mikel Irujo garapen ekonomiko eta enpresarieleko kontseilariak Nafarroko Fitur 2022ko estandean aurkeztu ditu Nafarroko senderismo aplikazioa eta erkidegoko bide berden digitalizazioa. Bi tresna horiek foru komunitatean ezarritako teknologi berriak dira.
sektore turistikoren digitalizazioaren aurrerapen handiaren adibideak alegia. Aplikazioak natura gozatzeko 60 bidexka baino gehiagorekin kontatuz, hauek deskargatzeko aukera ematen du estaldura urriko eremu orotan eskuratzeko modua izateko. Nafarroko bide berden digitalizazioak bideak modu virtualean zeharkatzea ahalbidetzen du. Kontseilariak esan du, Nafarroko turismoaren plan estrategikoak 2018-2025 landa natura funtsesko segmentuen artean jasotzen duela. Zentzu horretan, Nafarroan landatarra jarduera jasangarrien plan onartu berria zikloturismo proiektua sustatzera dator. 2.200.000 euroko aurrekontu batekin, Next Generation Fundsen laguntza tarteko azpimarratu du Irujok. Nafarroan barna doaz Europari dagozkion bideak, kasu Eurobelo eta Donejoako bidea bere ibilbide ezberdinekin, 5 bidexka berde eta bizikleta eremu ezberdinak ere barne hartuz. 4.000 kilometro baino gehiagoko bidexka ziklagarri eta guzti. Digitalizazioak erantzi du kontseilariak urras bat gehiago suposatzen du Nafarroko bide berden sustapen turistikoa modernizatzerakoan, eta zalantzarik gabe berrikuntza bada modu virtualean paseatzeko eta etxetik atera gabe begirada bat botatzeko. 100.000 argazki baino gehiago eta 360 graduko 20 baliabide turistiko barne izanik. Kontseilariaren esku hartzea bukatzerakoan ospatu da destino eta eremu naturalak Nafarroko iparretik hegoaldera mahai ingurua eta bertaratu dira Reyes Pérez de Pipaon Bakedanoko kontseiloren izenean, Gorka Azpiroz Lekunberriko udaleko alkatea. Udalerri hau saritu berria du munduko turismo erakundeak, mundu mailan turismoko herri onena bezala. Sergio Bilaba Eder Partzuergotik, San Martin Unxeko Javier Leoz eta Silvia Azpilkueta Iruñako udalatik. Mahai inguruan aipatu da zeinen garrantzitsuena den turismoa eremu naturalen zaintzarekin bateratzea turismoaren zeregin erabakigarri, despopulazioaren aurkako borrokan eta turismo inklusibo izateko ekintzak garatzearen garrantzia. Jarraian gastronomia, persona, produktuak eta ingurunearen arteko lotura bezala, mahai ingurua ospatu da bertan partaide izanik Nacho Gomara Iruñako Berduarte jatetxekoa, Raul Ripa Aiegiko bodegas Kuaderna Bia, Gunekoa Mirian Otxotorena, Axuri Beltzeko ordezkaria, Artzaina eta Ardigazta artisauaren ekoizlean. Beasoain Egior kontzejua eta Asiain lotzen dituen bizikleta eta oinezko bidea zabalik dagoeneko. 58.000 euroko aurrekontua izan duten jarduketak, kontzejuko 120 biztanleei Asiainen bidez autobus zerbitzu publikoa erabiltzeko aukera eman die. Beasoain Egilor kontzejua Olloko Aranan eta Asiain Oltza zendeak lotzen dituen bizikleta eta oinezkoa bidea zabali dagoeneko. Ibilbideari esker kontzejuko 120 biztanlek Asiain bidez autobus zerbitzu publikoa erabiltzeko aukera izanen dute. Jarduketak 46.022 euroko aurrekontua izan du guztira eta lurralde koheziorako departamentuko 33.000 euro finantzatu ditu. Iruñerriko mankomunitateak 12.000 euro eta gainerakoa Beasoain, Egilor eta Asiaingo kontzejuek hartu dute bere gain. Gogoan izan behar da lanen exekuzio arte, Beasoain Egilor kontzejuak garraio zerbitzori dagokionez soilik taxia izaten zuela erabilgarri. Bestalde, Oltza zendeari dagokion Asiaingo kontzejuak Iruñarekin eta eskualdeko beste udalerri batzuekin konektatzen den hiri garraiorako geltoki batekin kontatzen du. Lana Karakili ibaiaren eskuineko marginan barna zijoan bide baten zoruan garatu dira udalerri biak lotzen dituen eta duela urte batzuk berriz irekitako bide bat zen. Bere luzera 2.350 metrokoa eta zabalera 2-3 metroko izanik tartean arabera. Bidearen hainbat tartean premiazkoak ziren konponketak eta zorua sendatzea, erabilera ziklagarria ahalbidetzeko, zeren Arakil ibaia gainezkatu egiten zen tarte hoietan, higadura larria eragin gabe, baina trazatua lokaztuz eta zorua eratzen zuen material fina eramanez. Ekialdean lurraldearen historiaren eta teknologiaren arteko elkarreraginari buruzko hausnarketa bat da Roger Grasasen argazkilaritza proposamena Ziudadelan. Erakusketa ikusgai egongo da mistuen eraikinaren beheko solairuan martxoaren 13 arte.
Mistoen eraikinean dagoeneko ikusten alda Suite Marrek ekialde hurbileko ikuspena. Erakusketa bi argazki egitasmoren gaineko hizketaldia Roger Grassas katalanak ja paraleloan planteatu eta hamarkada batez, hau da 2010 eta 2020 artean, garatu zuena. Jaaretz eta mintura blanek paisaiaren eta lurraldearen esanahiari buruzko azterketa eratzen dute geografikoki, gertu baina sozialki eta ekonomikoki urrun dauden bi eskualdetan. Eta ikuspegi bat osatzen dute iraganeko erlijio handien paisaia biblikoetatik hasi eta Persiar golkoko hirietako egungo hiperteknifikaziora artekoa. Atzo goizean aurkeztu du erakusketa egilea berak Jorge Urdanoz Iruñeko udaleko zuzendariarekin eta Jose Garrido erakusketako komisarioarekin batera. Grassasek jendaurreko aurkezpena baliatu du bere argazkilaritza ikerketa luzearen kontzeptualizazioaz, garapenaz eta metodologiaz aritzeko. Erakusketa proposamen berri herritar orori zabalik egonen da Ziudadelako Mistoen eraikineko beheko solairuan urtarrilaren 20 martxoren 13 arte. Aretoa bisitatzen alda honako ordutegi honetan. Asteartetik larun batera, 11:00 ordu bat aterritara eta arratsaldez 6:00 8:30 eta igandetan 11:00 eguerdiko ordu bat aterritara. Ziudadelako eraikinetako erakusketa aretoetarako sarbidea beti libre da. Pasai biblikoetatik Persiar golkoko hirietako hiperteknifikaziora Grassasek egitasmoak zeharkatzen dituen ikuspena erakusten du argazki serie horiek ere badaude argitaratuta. Lanean ikertzen ditu 3 erlijio monoteista nagusien judaismoa, kristautasuna eta islama jatorrien eta gatazkak eta bazterketak baldintzatutako orainaldiaren arteko oihartzunak. 7 urtez, 2010-2017 eta 7 herrialdetan Israel, Palestina, Egipto, Libano, Jordania, Siria eta Turkia egin dira jarraian bizi izandako hirien argazkiak. Jerusalem, Jeriko, Hebron, Damasko, Biblos, Haman eta bar. Erlijioek jasotako gertakizun erreal edo kontatutakoetatik milaka urte ondoren. Tokia, historia eta orainaldia konektatuz. Irudiek garapenaren ideiaren inguruan nolabaiteko zalantza adierazten dute mendebaldeko zibilizazioaren sorburu izan zen eskualdeari dagokionez. Zeinak bizitza, sedentarioa eta jainko bakarreko kultura uztartzetik abiatuta mundu bat sortu baitu, antza kapitalismoaren eta teknologiaren binomioaren aurrean goitik bera datorrena. Esta exposición reúne mis 2 últimas series de fotografía documental de paisaje. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko horregotagatik eta hurrengora arte.